Hiri eredu jasangarriago baten alde, konprometituta dagoen hiria da Gasteiz, eta ingurumenean eragin txikiagoa duten kudeak eta formulen inguruko proiektuak jarri ditu abian. European Green Capital 2012 titulua lagungarria izan da Gasteiz jasangarritasun politiken abanguardian dagoen lurralde gisa sendotzeko, eta arlo horretan, erreferentziazko hiri izaten jarraitu nahi dugu. Elkarri konektatuta egongo diren berdeguneen sare batek natura sustatuko du hiri barruan, eta ingurumenaren kalitatea hobetzen lagunduko du. Uraren zikloa kudeatzearen bidez, kutsadura atmosferikoa eta berdeguneak mantentzeko gastuak murriztuko ditugu. Horri esker, gure hiria bizitzeko egokiagoa izango da. Eraztun berdean aplikatutako neurriak, hiriaren barnealdera eraman nahi ditugu orain Gasteizen. Zadorra ibaiak gainezka egin ez ezan, hormigoizko azpiegitura bat eraiki ordez, beste ibilgu bat sortu zen ibaiarekin paralelo. Eurite handien garaian, ibaiak hartu ezin dituen emariak jasotzen ditu ibilgu horrek, eta uholdeak saiesten ditu. Garaile horrean berriz, erabilera publikoko gune gisa erabiltzen da, eta oso ongi integratuta dago paisaian. Eraztun berdeko zelaiek eta basoek, ia ez dute mantentzerik behar. Bestalde, Salburuako parkea, espezie basati askoren aterpe bihurtu da. Gasteiz hiribidearen eta inguruaren erreformaren barruan, hiri kudeaketari lotutako hainbat alderdi hobetzeko neurriak hartu dira. Hiri korridore ekologiko gisa diharduen ibai ekosistema bat sortu da Batan ibaian, hiriko saneamendu sarean ur garbirik sar ez dadin. Gainera, Europa jauregiaren ingurumen birgaitzeari lotutako fatxada berde bat sortu da, eta bertako landaredia jarri da. Lakuabizkarra auzoko berdeguneak naturalizatzeko proiektu batean ari gara lanean. Eta 20 gune baino gehiagotan planteatu ditugu eskuartzeak. Honako helburu hauek ditugu. Eraztun berdearekiko konektibitatea hobetzea. Karbono dioksidoko ustubideak gehitzea. Hiriko bero uhartearen efektua murriztea, airearen kalitatea hobetzea eta euri uraren iragazketa areagotzea. Planteatutako beste ekimen batzuetan, nekazaritza ekologikoa produzitzeko espazioak sortzea. Erabiltzen ez diren orubeetan frutarbolak landatzea eta hiriko errekak naturalizatzea hartzen dira kontuan. Azpiegitura berdearen bidez, hiria eta bertako berdeguneak ari gara eraldatzen Gasteizen. Eta era horretan, hiriko funtzionamendua hobetzen eta bizitzeko hiri egokiago, efizienteago eta jasangarriago bat sortzen ari gara.